Atxutxi Amaikak eta Kukulaixik San Lorentzoko berdegunerako duten proiektuak gertu du amaiera. Hala ere, oraindik zehaztu gabe dago zeintzuk izango diren belardian egingo diren obra aldaketa eta banaketa zehatzak, diseinua alegia. Horretarako, iraunkortasuna eta ekologismoa izango ditugu abiapuntu. Belargunea Elgoibarretik 3 kilometrora dagoen San Lorentzo auzoan dago. Ara iristeko, hirigunetik Azkoitira doan errepidea hartu behar da, kilometro bat baino gutxiagora auzora daraman desbideratzea hartzeko. Bertan, aparkalekuaz gain, San Lorentzoko erreka eta ermita daude. Tradizioak dio, gartxoak eta lurrazaleko beste erupzio batzuk sendatzeko, txanpon batekin igurtzi behar direla zauriak, eta gero, basel izan utzi limosna gisa. Proiektuaren funtsa Elgoibarren belaunaldi guztientzako bizigarria izango den espazio bat diseinatzea da. 2023ko martxoan bukatutako Ahozgora proiektuan gazteek berdegune baten beharra adierazi baitzuten. Hori horrela, proiektua aurrera eramango da Elgoibarko Izarra, Atxutxi Amaika, Kukulaixi eta Elgoibarko udalaren laguntzarekin.